pertsona konprometitua bazara. Zuretzat eta inguruko entzat etorkizun hobean... Anímate a formar parte de la Ertzaintza. Llámanos al 900-840-088. Es tu futuro. Ertzaintza. Azkenaldiko berriak berri ote edo zaharrak berri? Alegia, agripea, krisia, bueno, estropadak igandean Donostin, eta azken biegun hauetan bitan azaldu den berri bat. Ertzaintzak antza denez, lan deialdia du, normala horreraino, baina salaketa bat egon da. Hizkuntza eskubideen behatokiak euskararen eskakizunari begirako salaketa bat jarri du. Zergatik salaketa? Diot, zerbitzu publiko badira, herritarrekin harreman zuzena daukate, zergatik ez dute euskaraz jakin behar ertzainek ere? Edo jakin badakite, zer dagoen atzean, zergatik sortu da polemika? Gaia pixka bat ez ezaguna da niretako eta iruditu zait egokiena honetaz kontrolatzen duten hoiengana jotzea izango zela. Hizkuntza eskubideen behatokira joatea erabaki dut eta ia zer daukaten kontatzeko. Bueno, polemika sortu da gai honen inguruan, Paul, prentxan biegunetan segidan agertu da gaia. Zertan da ertzantza eta euskara, euskara eta ertzantza ez dira batera garri? Polemika horren oinarria izango litzateke zein den euskararen egoera ertzaintzan, ezta? Behatokiak kudeatu dituen datuen arabera, eta esan behar dugu datu ofizialak direla, legia Harrizaingo Sailak argitara eman dituen datuak, gaur egun 7.800 ertzain inguru daude, eta horietatik 90%ek besterik ez dauka egiaztatuta euskaren ezagutza. Beno, agian, euskaren ezagutza barik, euskararen nolabaiteko ezagutza, lehenengo hizkuntza eskakizuna egiaztatuta dute ertzainen 90%ek. Eusko Jaurlaritzak 1977an jarri zuen abian ertzaintzan euskararen erabilera normalizatzeko plangintza, eta horren arabera 2008an ertzainen 40%ek gutxienez egiaztatua izan beharko lukete euskararen ezagutza. Eta esan dizudan bezala, 90%ek besterik ez dute egiaztatuta euskararen ezagutza. Eta horrek ze ondorio dauka? Ondorio argia eta garbia. Langile 90%ek besterik ez baute gaitasuna euskaraz egiteko, euskaldunon hizkuntza eskubideak sistematikoki urra daitezke. Ados. Beraz, hori orokorrean hitz egin da, eta gero, momentu honetan atera den lan deialdi horri begira, zein izan da gakoa, zertan da haustura edo? Deialdi honetan, aurrekoetan bezala zen ikusten dut, itzein behar dugula deialdi honi buruz, baina bai aurreko deialdiei buruz ere, honetan 280 lanpostu eskaini dira, eta 280 lanpostu horietatik 108ek besterik ez dute euskararen ezagutza egiaztatu beharra. Horrek zer esan nahi du? Deialdi berri honen ondorioz sartuko diren hainbat langile ez direla gai izango euskaldunon eskubideak bermatzeko. Bueno, Pauli esker kokatzen hasia naiz. Badakit zertan den polemika, zertan den gai hau. Baina interesgarri iruditzen zait ere kasu konkretu batzuk ikustea. Zenbaitetan entzun izan dudalako, pues ertzantzarekin euskaraz egiteko jendeak dituen trabak, bildurrak, zer dago horren atzean? Behatokiak lanean daramatzan 8 urte hauetan, 100 baino gehiago jaso ditu herritarren aldetik, ez zaizkielako ertzaintzarekin izan dituzten harremanetan hizkuntza eskubideak bermatu. Dakizuenez, behatokiak urtero diagnostikoak egiten ditu
herritarrek helarazten dizkioten kexetan oinarrituta. Eta azpimarratu nahi dugu, ertzantza beti agertu izan zaigula beltzunen modura herritarren hizkuntza eskubideen errespetuari dagokionez. Bueno, errespetu ezari esango genuke argi esan da. Esan behar duguna da, hizkuntza eskubideak urratzeaz gain, gertaera hauek herritarrei alboko kalte ondorio ugari ekarri izan dizkietela. Euskaraz izakien ertzainak zailtasunak ditu herritarrei euskaraz atenditzeko, eta honek egoerak korapilatu egiten ditu, behatokian jaso ditugun kasuek sarri erakutsi izan diguten moduan. Beste alde batetik, azpimarratu nahi dugun beste puntu bat da, orain artean ertzainei eskatu zaien hizkuntz perfila lehenbiziko hizkuntz eskakizuna izan dela. Behin baino gehiagotan aipatu dugu gure ustez eskakizun hau ez dela nahikoa herritarrei behar bezalako arreta bermatzeko. Eta herritarrek helarazi dizkiguten kexetan ere hori islatu da. Askotan gertatu izan baita ahozko harremana ertzainekin euskaraz bideratu arren idatzizkoak diren prozedurak gaztelania hutsean burutzea. Hau da, herritarrak salaketa euskaraz aurkeztu du ertzainetxean, baina salaketaren kopia gaztelania hutsean eman diote. Eta horren inguruko azalpenak eskatu dituenean, euskara idatzirako ez dela hizkuntza naturala, edo ertzainek behar bezalako euskara mailarik ez dutela, edo antzeko erantzunak jaso izan dituzte. Beraz, honek erakusten diguna da baita ere, ez hizkuntzaren ezagutza bera bakarrik, baizik eta ze ezagutza maila den gutxienekoa ere zehaztu beharra dagoela ertzantzan. Tira, argitu ditut gauzak, datuak mai gainean, Paulek eta Arantzak hortan lagundu dute. Nik autu bat egin dut zerbitzu publikoetan euskaraz. Zergatik ez badirudi hala eskaintzen digutela, ezta? Proba ezazue. Ertzaintza 1982. Urtean sortu zen. Lehen Euskara Plana 1988. Urtean jarri zen abian. 16 urte beranduago, alegia. Urte horietan guztietan, lanpostu eskuratu zuten milaka ertzainei, ez zitzaien euskara jakitea eskatu. 1988. Aurrera, lanpostu batzuetan soilik eskatu da. 10 urteko plangintzaren ondoren, emaitzak onartezinak dira. Egun dauden 8.000 ertzainetatik 170ak ez du inolako euskara gaitasunik egiaztatu. Ertzaintzak, gaur egun, euskaldunon hizkuntza eskubideak sistematikoki urratzen jarraitzen du.